guk ikastolan nahi duguna da ikasleak bigarren etxe moduan sentitzeak Kirikini ikastola. Gainera, gure helburua da ikasleak etortzea pozik, zoriontsu. Orduan, gure lana horretan datza. Gero eurek dire euren ikasketa prozesu horren protagonistak eta gu irakasleok gara euren prozesu horretan lagunduko da esan bide lagunak. Emozioetan eta sentimenduetan zentratzen gara pilo bat, guretzat oso importantea da, pertsona bat benetan bere garapena ona izateko, emozioak identifikatu behar dauz eta horrek bizi behar dauz. Eta horretan lanketa oso handi bat egiten dugu ikastolan. Kirikini ikastolan sortu dugu proiektu bat Kili-Kilik deitzen dana, eta berbak berak esaten dauen moduen, Kili-Kiliek eragiten dozku irribarre hori, irribarre bat. Eta guk egunerokotasunean gure duguna da ikasleetan irribarre horrek sortutea, Kili-Kiliek sortuten da horien moduan. Azkenean, pozik eta eroso egon da ikasleek berez ikasten da beze gauzak ikastolara zoriontzu datoz, haien kideka zoriontzu dauz, irakasleakaz, inguruagaz, eta ez da bakarrik zoriontasuna, baizik eta edozein sentimendu. Gauza da, emozioen lanketa bat ikastolan egiten dugu egunerokotasunean handia. Familiak gonbidatuko neukez ikastola ezagutzera, gu euren bide lagunak garelako eta euren bizitzak eraikiko dugu zelako danen artean. Kirikini ikastola zuekin batera.